zaharra baztertuta dagoela, baino, eta zuek ere horretarako sortu zinezten, hau da, emakume zaharrak edo adinduak ikusezineago, ezta? Oraindikan ere. Bai, dudarik gabe. Hori... Nik uste dut lana jubilatzen zeanean eta lana uzten dezunean baztertuta edo gelditzen zea, ez baldin mazea pixkat mugitzen. Eta gero lan produktiboa egin ez dutenak ere nahiko baztertuta gelditzen dira eta bueno, azkenean arazo bat da eta ekonomiakin lotuta dago hori, dudarik gabe. Orduan, segun ekonomikoki edo nola zauden baita, behar bada aukera gehiago dauzkazu, baina normalean egoera txarra, lehenkon emakume bat kartela jartzen nahi ginela, emakume bat inguratu zen eta esaten zuen bere pensioarekin semeak ere paroan zegoela eta paroa bukatu zaiola eta orduan janaria eta lagundu egiten ziola eta pentsatu nuen, bere itxurangatik pensioa segurazki bajoa, alargunaren pensioa zeukala esan zuen eta orduan nik uste dut hor arazo handia dagoela eta horrek ekartzen du beste arazo batzuk ondorioa bezalaxe. Eta horretan laguntzeko honekak ze motatako ekintzak egiten ditu, adibidez? Guretzako helburua da, behar bada, kontzientzia hori hartzea. Egoera txarrean gaudela eta orduan pixkana jendea ea konturatzen den eta emakumea konkretuki zer normaltasun bezalaxe ikusten da. Egoera txar hori ez da normalizatu egiten da. Bai. Eta zuek hitzaldiak, ze gauza egiten dituzue? Normalean hitzaldiak eta oain egiten dugu hilero bilerak beste herrialdeko emakumekin, taldetxo bat talde eragilea, eta orduan pixka eta ber nundi jo edo baino zaila dago. Zaila dago, zergatik dago zaila? Azkenean zaintza da arazo handiena, guretzako baita, eta orduan hor ikusten dugu dagoen montajea oso zaila dela desegintzea. Eta, gero beste alde batetik nire ustez, eta hau esaten dut askotan, igual baten batei zaio gustatzen, baina zaintza nik uste dut izurratu indigula emakumei. Zeren azkenean batzuk utzi dute lana, igual eskondu baino leno lanean zeuden, eta orduan lan enpleua utzi egin zuten, beste batzuk, igual, baino azkenean, normalean izaten da, umeak garai hartan gainea, eta, naiz Franco garaikoa, eta orduan legeak ere oso gogorrak ziren.